Blanca. Hombre, Cecilia, hacemos. Aspaldi ez dugula elkar ikusten. Teoren festatik, ezta? Gutxi gora bera, bai. Eskatu duzu zerbait? Bai, baina ezin geratu. Gauza asko egiteko ditut arratsaldean. Barkatu, de berde bat, mesedez. Bai, bai, nik ere kontzertua dakago. Eta nola zuen mendik? Etzaitut inoiz ikusi nire osa. Egia, zuek hemendik bizi zarete. Ba, gertuko bitxien da batetik pasa behar nuelako nabil hemendik. Eraztu horregatik. Bai. Berezia da. Probatzen utziko? Nera monak oparitu zidan. Lasai, ez dizu dela lapurtuko. Zabalegia nuen eta estutxera eraman nuen. Ez dakit, berriz jartzeko goa sartu zitzaidan. Egia da, argaldu duzula. Eskizun ez gelitzen. Eskerrik asko. Kafe utzi aldezu? Eta orduan esan dit, kafea utzita daukat urduri egi jartzen hau. Cecilia beti dago urduri. Ez dakit zergatik jarraitzen duzun ere emeazterekin gelditzen. Gune batean zerbait eskapatuko zaizu eta... Zer nahi ez unik egitea, bera hori duzait. Hau alda eraztun ditxosua. Arraroa bada bai. Basure emazteari oso ondo gelditzen zaio. Neri baino nobeto? Monsieur. Enchanté, mademoiselle. Dutxetik atetzen zaren bakoitzean. Bero jartzen hau. Joan beharra dut. Etxetik pasan nahi dut jaztera lehenengo. Bai, zoaz. Kontzertua daukazute ezta? Berak izan behar dit. Zu kontatzea gehiagir letzateke edo. Zaitez txotxola jarri, joder. Esterik horrekin zer ikusi ditaketen guztia kriston pereza ematen dit, hori da dena. Ezin dut atera. Nola aterako da, daukazun eskuzal horrekin? Nago txantxetan, eti ezin dut atera, eh? Horrela zinez kontzertuan agertu. Ze, metalen detektorea aldago atean? Ze txorra da hori, joder! Ceciliak ez du makinarik beharko ikusteko eraztuna, zure eraztuna! Aizu, ez jarri nerekin horrela, eh? Lasaitzen zarenean, aterako da. Jarrizazu eskua goraka, odela jaitsi dadin. Eta bueltak emaizkiozu, horrela. Ekarri hona utzi neri. Hostia, mina indiazu, jode! Lasai, eh? Nereaen zerbait gainean eramateak erredura sortzen dizula dirudi. Utsizazu, ja. Gero eta gehiago ikutu, gero eta gehiago handituko zaizu behatza. Nora zoaz? Zerra gilatzera, bitxibili bat, zerra jero bat, man puta mierda batera bat diate behatzatik, joder! Nera monaren eraztuna ez da kakazar bat, ez duzu apurtuko. Gainera, larun bat arratsalde batean ez duzu esera aurkituko. Ez ara kontzertura gara iziritziko. Pasa sakelekoa. Beste bikote bat bilatuko diot eta listo. Pasa sakelekoa, joder!
Bai, lasai, a ber, azkenean... Zezina ere zai, ben, importa? Ez, azkenean... Zurekin bigot asko zobeago egite du. Bueno, baina ez dain arraroa esatzen dizutena, ez? Bai, bai, venga. Agur, bai, agur, agur, agur. Kriston favorea zor dizkit eta azkenean hau ezin du egin. Eta zer egingo ezo? Horrela zinez kontzertura jur. Zin dut. Ez hau denion kontatu behar. Ze inporta du, rengo astean bihar edo gaur gauean izatea. A ber, kontatuko diot, baina... Ez horrela. Zinez horrela kontzertura kuenta, gainera zure eraztunakin. Ba, nintxoiteaz, nazkatuta nagoia! Kaixo, maitia. Bai, hau zu, gauzatxo bat galdetzeko. Kontzertu baino lehenago etxetik pasako zara? Bai, badakit berandu dela, baina... Gauza bat komentatu nahi dizut. Aretoa? Ez beste lekuren lasaiago lehen bat nahiko luke. Bueno, bai, lasai, naukituko da, bai. Ez, lasai, ez da,
Neri gutxiago kostatu zaite.